Kaixo, Txoriene, Ziuriturrita, Jauna, gaurkoan, asteazkena, eta, bueno, ez dugu aitzakirik bihar, baina, eguna proposa arroz on bat eitzeko. Bai, aspaldi arrozik ez dugu engaina. Bai, Bito, igual ni bihar ere ingo. Bai, gaur arrozen hastia daukau edo. Bueno, arroza nik gure etxean, arroza da maite du. Bai, nik arroza jaten bakarrik egun nintzen, egun asko. Bai, bai, nire arroza, bueno, hastian behin edo birritxan jaten dugu, behin fijo, eta batzutan bai, bueno, holan arroza igual, paella baten edo ez, baina arroz egosixau lan txurixa, gustatzen da etxen aukitzean, ere zenarrak hartzen dago, piztuakin arroza. Dilistekin arroza da, gauza askokin hartzen da borduan, bueno, gure etxean asko jaten da, eta Txorienera ekarri dugu errezeta hau, dala, hola, paella antzerakoa edo, paellera ningo dana, hau da, arroza, zabala da geruza finean, kokotxekin. Bakaio kokotxekin, orduan, bueno, igual kontoko zuzela ningoten. Hasi. Paella itxeko ontzi baten jarriko olixua eta kokotxak kozinatuko ditugu zu bizixan, buelta eta buelta. Horingo gorde eta olixu berdinean tipula baratxuri freskua eta tipuleta erregoziko ditugu. Gorritxuta dauzenean, pipera utza eta txorizero krema bota eta nahasi. Gero tomatia gehitxuta kozinatu, jarraian arroza bota, minutu paredaten txigortu eta salda bota, 7 minutuan zu bizien kozinatu eta gero zua jeitxiko eta zu ertainean kozinatuko beste 10-12 minutu. Salda desagertzen danean, hau da, egosketa erdixan kokotxak jarriko ditugu, 5 minutu utziko ditugu zutik kanpo trapotxo batekin estalitxa, eta paella kozinatzen da bien bitartean, kokotxen beste erdixa ingo ditugu arrautzetik pasa eta frijitu. Eta holexe, beraz jarriko dugu paella zu bizixan, holan beratzixan, batetik beratzira indukzioan, oliba oli apurtxo batekin, eta kokotxak ingo dituguna da erdixa. Gero aparte doaz erdixa hemen, da gero besteak arrautzez. Hori da, erdixa hemen, eta erdixa hemen, kozinatu, gero hori ez, gorde, eta gero beraz gixekin eta arrozakin batera ja, egingo ditugu beste denak. Beraz, goiez, ustera hor, eta hori erdixa, hemen aukeria, badau, mokadutxokua nahi badugu izatea gure paella, hau ingo, zatitan moztu, eta gero ja, apurat politxaua itxeko batzuk edo arrautzetik pasatu dako, 3 edo 4. Baina, joango gara, honek, mozten. Oso, ondo. Bueno, kokotxa, ez da, suposatzen du jende gehiena badakila nungo atala da, azkenean, arraiek eta hemengo azpiontan daukaten makaioke, ezagunenak makaiauanak eta lebatzanak dira, guk horiek ezagutzen ditu eta erabiltzen ditu, nik esango nuke, bakarrik, eno esaten, bueno, igual agian zukaldari bateko inatak, ez da gizar, beste arraien baten kokotxa, baina... Honek, Dani Garziak, horrek itxasuan... Dani Garzia da itxasuakin itxeitxunak gauzak? Ez, Angel León. Angel León, bai. Hori da. Hora, dauka korala eta asmatu zuen, eta koralan... Horrek itxasotik ataraten dana? Dana. Dana itxen dago, erdi japoniarra da alde hortatik. Hori da. Beste arraien batena seguru erabili aldala, baina esan dagoa. Nik ustut hau, garai batean, bakaiagoan buruak eta hartu, eta moztu, eta bakarrik gorputza erabiltzen zen, eta beste dana bota egiten zen, bueno, hasi ziren, norbaitei otu zitzaion kokotxa ataratzea, eta lan bat gehiago hartzen da, baina egia da, kobratzen diren moduan, eta egia da, lebatzan eta makai hauen ataletatik garaztienetakoak kokotxak izango dela. Azkenean, hor hartu behar duzulako, buruan hartu eta mosketa hori ataratzeko lan hartu behar duzula, ez? Baina, merezi dago, Bai. Eta horre hongo dia batzu diela oso makai hau kokotxak salia, bestatzu lebatzanak, makai hauenak batzuei iruditzen zaie haundi egia, beste... Kaskarre gixak, niri egisa da, arrozan eta jateko nahi xaot, kokotxak, bakai hauenak, baina nire amak hartzeitxulan saltzan eta saltza berdian eta horrek nahi xabitxu legatzana, fina badie, txikitxua bat, zakit. Nik esan biak gustora jaten ditut, baina egia da baita ere, arrautzestatuta, lebatzanak gero, oso osua daudela, eta nik gaina egiten ditut, ezarrez, esaten dana, buelta eta buelta, irinetik, arrautzetik, irine punta bat, arrautzetik pasatu, eta olio fuertean sartu eta atara bat, besterik ez diote egiten. Eta erdi, esaten gordini daudeni, baina oso gutxi egin da jaten ditut, eta, bada, delikatezen bat, kokotxak, eta nik uste dut, Euskal Herrian ezaugarri hemendik kanpora
ziurrenik jango direla, baina nik ez ditut ezagutzen, beste kanpo errezetak eta holan kokotxanak. Bai, eta da gauza de bai testurien eta guztain bijatzuna, ze. Gelatinosua da. Bai, gelatinosua da, orduan, zuk pentsauzeik ebetxu nik kokotxak pila baditxu guztoko, oza, kokotxak bakaiaua, gero kokotxa salia, igual, suertatu leike, ez izatia. Hori, zenbat aldia zaipatzen, olako tripakien da, olako testura kontua da. Modu batera ero bestera ederrasko geratzen dela, eta zuen etxean, kozinatu eta intzazue, eta esan dakoa, pilpila baki jendeari beldurra ematen diola, pilpil bat eitea, asmatzea, saltza berdean ere, nahi dut esan, saltza berde hori, irinarekin loditzen bauzue, hartzen bauzue, olio txorrota bat, baratxuria bota, perresila, dantzan azten denean, irin pixka bat, eta ero saldarekin busti, eta hor kokotxak sartu, saltza berdean errazkoa dira, pilpilean, saia tokatzen da, batez ere, lebatzarenak gelatina gutxio daukatelako, eta ezaitez erotu, arrautz estatuta, ero gaur bezala, errezeta hontan bezala, arrozean, kokotxak jan. Nik inoiz ez dudan entzun, eta harrituta nago, kokotxa bat baino gehiago dauzkaten arrain lebatze espezieak eta makaia buena da. Hori, nik sekula, ni hontan naiz, ni berria naiz, azkenean, 32 urte ero bakarri damazki zukaldean, orduan, baina ez ditut inoiz ikusi kokotxa bat baino gehiago ez makaia horik ez lebatzari. Baina omen dago, segun ze espeziedan, 4 kokotxa ero dauzkatena. Hori, nasketatik bar da, esaten da lengunean masaiekin eta behi bustanakin, eta lortu behar ditugu behi batzuk eta espezie bat dauzkatenak bustan bat baino gehiago. Hau, zera, elikadura industriak eta asmatutako zehozez, esaten dabe, bestera eskagu komen honei bakaia bakarrik kokotxa bat aukitzen badabe, asko hasi biditzugu holan kokotxa sorta bat saltzeko, orduan horrek asmatutako espezie lan arrara bat izango da, ziur. Nik hemen aipatu izan duen, Juan Txularruzeak, zein zuen, hau pizbe enpresarekin egon zan makaia bakarrapatzen itxasuan horri parraldeko itxasuetan, eta honek, asmaten, bera jotu zitzaion, ikusten da ez zuen izan ospe gehiagizkoa, ez dut entzun gehiago hori egiten, baina bakaia bat badauzka horan bigotetxo batzu moduan hemen azpian, oso gelatinosoa dira, eta egun batean, sukaldean aspertuta zegoela, makaia horrek mosten hil zan, da angulak inzizkin horiekin. Ez zuen arrakasta handirik izan. Ziurrenik lehenengo persona zizala kokotxako lan hartuta, makai hau erolebatz guzti kokotxa ateratzen, beste arrantzalek esango de, zeitxek horla, ostra, alper denbora hor galtzen da, gutizi badala, oso eratzen dala. Esatzen zinatzeko. Eta ez dakiz zer da, gaur egun, beira, txaka, ondo ordainduta eta hor saltzen dituzte, arrandegian, freskoan, ero izostuan ere aukera egoten da erosteko, makai hauenak gazitan gatzetan saltzen dituzte. Ni gazitan ez da sekura ikusi. Nik honek izostutakoak ekarri dituz, erosu hau iten jaten. Gazia di honek. Bai, gure esan ez dituzula ikusi. Gatzetan ipini da. Hori, gatzetan ipinitza. Bai. Segula. Eta ontxe, hori, eingo, arroz bat eitzen dugunean beti, jate ditugu holan barazki batzuk erregosten. Hemen txe, bakaia bakutzi dauen, hor arrasto danakin, ontxe, olixo apurtxo bat gehiago botakotzau, eta hasiko gara barazkixak erregosten. Niri, hori, berakatze freskoa, sasoian dagoenean da, pila gustatzen jat, geixen bat, erabiltzen dut, arrozak itxeko eta bebai, baina geixen bat erabiltzen dut olako nahaskintzako, arrauzta nahaski bat, hau, eta olako barrengorri batzuk edo hau, eta gotarrenxka batzuk edo gamba batzuk da, jo, pila gustatzen jat. Baratxuri sapori ematen die, eta ero, hori, esan den, porruan antzera, ez da, indar gehiago horrekin ero, baina nik olako errezeteran porrura hiltzen duena, sartzen dut, porru gutxixeago eta hau sartzen dio gehiago, eta indar potente ematen dio. Egia esan, gure julentxo moskauta utzi dugu, gixajua, guk errezetak idazten ditugunean, gu kasetariak ez gara, eta idazten ditugu, eta izan behin ortografia akatzen bat egiten du, eta berak, baratxuri frekoa, Patrick frekoa idatzen, eta berri bat omen zan ero, eta... Azkarnen bilen da, freskoa idatzen bilen frekoa, eta bestia pentsatzen osagai berezi bazala, ez? Bai, hau ekartzen dute, baratxuri frekoa, hau omen dator Greziako kaleikeizei uartetik, eta are artean, ondartzan ateratzen da, broma, dana broma ezin kasurik.
baratxuri freskoa esan nahi, baina, bueno, Julentxok esan zuen, badaletxe, zer da, Claro, honek esaten dago, behitxu, ekartzen doztiain, hainbeste gauza arraro hau, gotxuian saltza, gero beste batek krokodiloa bestegun baten orduan, frekoa irakurri eta esango zauen. Bueno, bai, segatik ez. Bueno, baratxuria bezala, diuretikoa, antiseptikoa, baterizida, propiedare, indar gehiago gutxiagorekin, azkenean indar gutxiago dauka baratxuria baino, baina azkenean, baratxurian familia, hor bertakoa da, orduan, onura berdinak ematen dizkio, eta esaten dute, baratxuria, oberakatza, guretzako Bizkaian, antibiotiko potente badala, eta egunero hor badaude, hau tipikoa, ez dakit nor bizi izan da, ez da izerritan, 105 urte hartu ditu, ez datek 110 urte, eta bere sekretua zein batzuk esaten, honek egunero, ez da, kopa erdi ardu hartzen zuen, beste honek baratxuria tal bat egunero jaten zuen, beste honek gordinik, ez? Bai, baina ez dago inor dena berdina jarraitzen dutena, horrek ez da bakoitzak berea dala, eta beste dateko hor kontxan igeritzen dago egunero goixeko 8 hori da, holakoak entzuten di, eta esaten, ere egunero mendi buelta bat iken zuen, ere egunero, ez da egite, ordu beteko siesta botatzen zuen. Ze gaina entzuten dira, horrek, bai, bere sekretua zan, zetana daukate bere sekretua? Claro, sekretua baina gainera jakin barik. Jakimari, hombre, noski. Jendeak ez da huitzen, behitxu, bori ez, joan mina segundartzara egunero, naiz eta eurixa egin, edo naiz eta elurra egin, geixau bizitzeko, ez jendeak itxen da guztau itxen jakorako, edo mendira igotzen da egunero guztau itxen jakorako. Eta, badau kasualidadea, batzuk asko bizi dira, baina, baina, sekretua. Hori, teoria horrekin, nire zaba, tionton, horri, beti bizi guztian, lanean itxezuen arkitektokin, marrasten debiltzen zan, beti zaindu bizitza guztia zaintzen dezta izan, da, jubilatu zan, da, iktuz batek eman zian, da, mendian ibiltzen zan, kirolaria, beti zaindutakoa eta, jubilatu eta bila, eta baratzean anortuan lasai da biela, iktuz bat, eta gorputzertea paralizia dauta. Eta ez da, neko ardia hor, zurruteroak eta ez da izan, hor jarraitzen da, parratan egon guztia. Etxeko lanak jarraitzen zitxun pauso, baina. Bai, eta horrekin baina ez da, orduan beti esaten dela. Bizitza bakarra daukagu, aldan inean, ondo eraman dezagun, eta, zaindu gaitezen, nik uste dute, hor argi da ona da, elikadura bat, eta bizimaia, bizitzeko modu, egokiak ero eraman eskero, boletoak gehiago izango dira, gehiago bizitzeko, nik uste dut, ez? Bestetara, ibiltzen bazara, erretzen egunero ez dakitzen bat, eta, ez dakit, gaizki jaten, gaizki eraten da hori, lo gutxi eta inten, normalen bolotoak gehiago dauzkazu zerbait gertatzeko. Baina gertatu aldala, olako batek 100 urte bizitzea, eta gainera, hausia, ondo. Bai. Batzuk hori, azuk esatu duzuna, ez? Beti poteuan, olako, bizitza txarra, kanpotek ikusitza bizitza txarra eramaten da bienak, eta horre 100 urte. 100 urte ez dakit, egia da, normalean, 100 urtetara eta heltzen diena, beti, niko, esan dezagun kakotxartean, entzuten duen zuen, eta bere sekretu, egunero hau biten zuen, ibiltzera juten zan, egunero, sanoak izan dira, hor, sekreturik ez da. Nik uste dut, zainduen bargarela, gorputzai behar dion atzeen eman, eta bitu, hor badago egitasmo bat, bizikletakin adinik ez, hor bire Donostien izana, 2016an hasi zan, eta oso egitasmo polita iruditzen zait, ze hori egiten dira, juten dira, holan, residentzitara, eta holan, aukera dago, jente nagusia ematen dite, 3 trizikloa dauzkate, eta trizikloan ibiltzeko aukera ematen dute Donostitik. Eta hilabetean iten dituzte, 20 irtera, 18 irtera, hau da, astero 3-4 irtera iten dituzte gutxienez, eta juten dira hori, aukera dago, jende heldua juten da, eta bolondrez bat beti, orduan, 3 triziklo dira, bitan joten dira jende helduak, eskatu dutena, hortan bizikletan ibiltzea, eta bolondreza. Eta bolondreza jende gaztea eta holan izaten da, eta hortenak ikasten dute. Nahi dut esan, heldu hauek, aspaldi ez naiz bizitera ez naiz Donostiko zealdetan, da ondartza ero naiz jun, ez naiz ez naiz. Bizikleta hartu, ibili bizikletan, kirola, mugitu iten dira, jende gazteekin ero egon, eta jende gazteak, jende zarran historiak entzun, esperientziak bizi, eta nik uste dut alde hortatik proiektu politxa da, ez? Politxa da, eta interesgarrixa oso, betxo nire lagun Laurak, egin dagoelako proiektu bat ontxe urtarrian hasi zala Erromoko kulturetxian, hor getxon, eta bere ikustenako pila bat,
hori puntuan ibiltzia. Puntuan da gauzak jostia, da makramian, eta hori ibiltzen zan eskulanetan. Eta beti apuntatzen zan ikastaruetarata. Baina berak esaten zan, eskenik ja, hone gauzak badakizkit, ze urtiak daroiet josten. Nik nahi dutera da horan, talde bat, erakutzi, ez? Talde bat ez nik erakusteko baizik egoteko beraiekin eta kontu kontari kafetxo bat hartzeko kontu kontari. Eta orduan joen zan getxoko hortan da, berak burutu zauen olako egitasmo bat, oso politxa, eta da belaunaldixen artien holan elkarlanien itxeko talde bat. Eta zuk, 14 urtetik 89 urteraino da, hor onartuta jendiak, eta dauz, amamak eurak erakusten zuen nola itxendien gauza. Gero, basu zoi ez da, igual itxitzuzu, ez dakit gauza modernotxua hauak, ez, balako, ez dakit kamisetan bat, edo poltzoren bat olan modernu haua, da hor, kontu kontari, da getxoko udaletxe jartzeitzu hori infusinuak, tortilla bat, ez dakiz, eta han ibiltzen die... Proiektu polita. Bai, hastian behin, holan atzaldetan, eta bera dau oso pozik, ze, hori, jende nausixak be, esaten dau, bitxu, nire lagunekin hemen josten ibiltzea, bai, bizitza osoan einot, baina, hori. Erakutzero... Bai, gaztin artien ibiltzia be horrei... Egitasmo horiek, nik uste gero eta gehiago bultzatu behar dira, ze lehen, etxean transmisio hori berez egoten zan etxean, ze egia da, nahi eta nahi ezero, amona, jende helduak bertan gurekin bizizien, gazteekin batera, eta transmisio hori zegoen beti, zekenean gizakiak hori egin du, ez? Helduek gaztei erakutzi, eta hori beti transmititzen, da hori galtzen ari dan zerbait bada, orduan, nik udaletatik eta olako gauzak bultzatzen badituzte eta oso gauza interesgarria dituzte zait, eta denentzako helen esan dudana, ez bakarrik gazteentzako helduei entzutea baizik eta hori da, helduek egiten godi gazte eta zu ezer, parejak eta nobiotan nola ibiltzen zaetero, zeiten duzu, parranda datatzen zaetenean, eta gero beraien esperientziako eta gu gaztetan horri ibiltzen ginen da, aukerarik ez genuen esan zioten zu honekin. Claro. Eta ez dakit, eta holako gauzan ikusten horre polita diela. Hortan, sukaldaritzan bebai, holakotan bebiltzia gozada bada, azkenian, zuek txorien ikusita, bai, da hor entretenitzen eta ibiltzen zarie. Baina azkenean, amamak bezala, ez dutzu inobesek erakutzeko kosinatzen. Hori da, garrantzitsuena. Nera itxitxak beti galdetzen zaben. Hasi zarie mutilek, ataratzen dutzu herriko plazan dantzan. Hane, holan, ez da funtzionatzen gauziak, baina... Gutxi oligatzen da, horretik, lehen, Claro. Lehen plazetan hori guk teoria geneukan kuadrian. Zeba? Lehen gehiago liatzen zen gaur egun. Bai? Bai. Ez dakinik egixoan hori, Lehen lurrak zer zien, honek arriskoak pabea esaten dana. Bai. Horrek zuzenak ez zien. Zu orduan, erromerian, dantzan zaudenean, ui, klak, eta tak, gaur egun lixua. Metro erdiko distantzia eta metro erdiko distantzia abesti azten danetik bukatu arte. Horra izia, ra ibiltzen da. Jendiagia ez da eskatzen holan dantzan eta niri, betxu azkenengo aldiz. Nik atara ikin gendu jendio eta honi txoten egoten. Ni atara jotzi, ni lotzati jantzen. Nik azkenengo aldiz eskatu sostien holan dantza itxeko, izan zan Kuban, joan ginen 2018ko udan. Ez eskatzia da zaila. Ez baina, gauzen plazan eta holan, ninguen holan, trago bat hartzen eta gure zu nirekin dantza, baina eskatu sostien ondo, dotore. Bai. Ez holan, ez. Dotore, eta ingozu nirekin dantza, ez esan otzen, baina dotore eskatu sostien. Hor, bikotea asko gustatzen zaitu dantzaitea, eta Kuban izan zen, nigan disfrutatu, mundu guztiak atatzen zaitu dantzaiten, mundu guztiak dantzaiten du. Zoragarri, eta gozatu nuen, edo rintzen, inoiz horremeste kirol ez dutein, eta azkenen dantzaitea kirola da, eta gozatu nuen, dantzaiten nuen. Bueno, erretzeta, bat, ebentxe, berakatz freskoa, piper gorixa eta tipuleta jarri dugu, eta hor badauz erregosten, eta, atzen badabizia koloretsua. Ontxe, tomatia, barrura, jarriko tzaue bai, piper txorixerua, txiki, eta piper hautza. Olaxe. Txikitiki da bestea, ez? Piper txorixerua. Hau da, piper hautza olaxe bakarrik. Hori da. Txikitiki, txop, olako txorieneko onomatopeiak, egiso. Eta ontxe, tomatiak ez dago asko bede bier, ze gainera piper hautza be ez doguna asko be erretzia. Ez dago meni. Beraz, honeia koloretxo hau daukanian, ingau, arroza, sartu niko lako katidutxo bat ekarri dut, laguntzeko lan neurrixekin eta.
hori, Oiene. gu egon izan ganean Katalunia alden da, beti dauzkate, Bai. hone budinan da ontziak, flanera hori txiki horietakoak, eta, bueno, eta 6 dako, eta bat, 2, 3, 4, eta Alicante egon ginen, neurria hori izan, hor, plako, katxarro ondio eta arrozakin, sakua dira, granelean, 10 kiloko sakuak eta, bueno, bost izango gara, bost, bum, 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 eta ura, eskatzen dizuna, harrapazak, urasko, eta hori da, hemen beti esaten duguna, ez da berdina, zenbat lurruntzen dan ura, hemen golako lapiko zabal batean, ero lapiko estu batean arroza egiten badugu. Ez da berdina. Lurrundu gutxiago egiten da, eta orduan ur gehiago behar du honek. Hemen eskatzen dozkuna, baina, bueno, printzipioz jarriko behintzat bai, 3 neurri. Hau da, arroza bat, saldana, 3. Beraz. Gutxitxo ez da izango? Gutxitxo arroza, nahi dut esan lantalde guztiantzako. Bi ezen un hobeto behitia? Bueno, bixontako helduko da, ez? Bai, gu bixontako, baina gu famili ugariak, era? Horrendako, bueno, jarriko zaldapurtxo bat gehiago da. Gogoratzen dizut. Hau eran da isila. Gaur batek lekak ekarri ditu, eta lekak ekartzen dituenea, bakizu, gero... Atzok hamburguesa pusketa atortiz horatzen da oraindik uste dut. Atzok hamburguesakin... Afaldu zauen, ja, antalde danak, eta gaurko eitaperrerako ekarri dabeen, Bueno, eta dena, ez bakarrik hamburguesa, Patrikin dako pure ere, egia esan arrakasta handi izan zuen, eta, bueno, guk esaten duguna, txorienen dana banatzen dugu, gauza batzuk, Patrik eta nik, bueno, nahi, agian kompromisoa dire, kartatu dana, nik ketxupa kompromisoa da, baina ketxupa jendeak ez dit eskatzen, baina normalean hemen dena banatzen du, gauza asko barrura ere ematen ditugu, eta, bueno, ondo ikusia gara, txorienekoak, normala, ez da, gure programa ez da janari egiten saio bat. Jendiei gustatzen gako netortzia, bai, da hemen lan itxia. Hemen txezigor, Goiaz arroza putxo bat mugitzera hasieran bakarrik, zabaltzeko, hori da, danan azteko eta sartagin osoan zabaltzeko. Eta hau orduan ontxe egongo da, 5 minutu, zu bizian. Vale. Vale, beratzi xan dauko. 5. Gero? 5. Beste? Gero, beste 7-8 minutu, engou, hau, indukzioak, esaten bada batetik 10-era, zenbaki asko, nabit esaten, ez? Lehenengo, gero 7-8. Gero 7-8. Indukzioan 3 edo 4 da zu ertainean, edo zu baxu ertainean, eta gero, azkenengo 5 minutuak, egongo da trapotxo batekin. Orduan, hau, erdi egosketa erdixan dauenean, etorriko gara bueltan, kokotxak botaten, eta gero ingo dituguna da, bestiak arrautzetik pasa, eta frigitu. Pla-pla erara. Pla-pla. Plop, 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 plop. Pli, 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 pli. Pla, pla, pla. Hola xerabile gure paia dantzan. Eta, ontsa jarriko zau, gure, bakai hau kokotxa satixak. Hona lehen, plantxan ditugunak. Beraz, hau, holan gaietik jarritxa, asinaz, holan bakoitza jarten fin, baina, bueno. Gainean, gero dana barrura, jongo dia, lasai hon. Hori da. Gero, sabelian dana, zeiko da. Beraz, eta geruza fina, biruga geruza ongo dia, berantza arrozonak, askoz gehiago ez diongo horrez? Ez diongo ez. Bueno, plop-plop-plap-plap hain dauzun hortan, bitu, oin, beste notizio batekin etorri behar nintzen lehenengo. Lehenengo, kontakotzut. Bai, arrotz ez datu inberdo zola, ez? Irina, arrotza eta fregitu. Hori da, hemen olixuan jarrikot, berakazati bat, holan, sapori emoteko apurtxo bat honei, honekin goitxut, holan, erditxik moztu, osuak nahiko handixa die, beraz, hautxe, irinetik, arrautzetik, eta frigitzera. Eta ze albiste? Ploplo horkin, bueno, gero joan, bueltatuko naiz hor zetonioan, eloitzunekin badukat horre historioa kontatzeko, baina badago beste bat, hor, zientzilari batzuek, esan, albiste entzutu zute, bueno, lortu dute bale batekin hitz egitea. 20 minutuko elkarrizketa izan dute. Zera elkarrizketa bat, bale batekin. A ber, azkenean, zein dute zintzilari hauek? Bale bat beste batekin aurkitzen danean, soinu batzuk atatzen dituzte. Eure suposatu dute asko kaixo izango dira olakoak, ez? Orduan, bale hartu dute, urpekari batzuk, eta olako altabos batzuk uretan sartu dituzte, eta balera urbeldu dira, eta soinu hori jarri dituzte. Eta konturatu dira, balea kasu indiela. Eta soinua jarri, eta balea beste erantzun antzeko bat iken zuen. Baina igual da, ez dut ulertzen, edo igual da
Ez dakit, kuriosidadia sortzen jakierako, ez? Segaiti deitzen dira zuzu niri melokoton, normal igual, beraien artean melokoton deitzen. Baina esan, entzute duzu albistea, eta bai, elkarrizketa bat izan dute. Ez, parkatu, zuk soinu bat jarri duzu, eta beraiek soinu hori entzun da, erantzun indute, eta zure inguruan igeri egin dute. Zu berriro soinua jarri duzu, eta beraiek erantzun indute, beraien, bai, elkarrizketa bat, ez dakit egon aldan. Hori da txakurrekin bezala, txakur batek guau-guauin ja, zu guau-guauin eta bestiak berri zeitzen botzu, ez abiz elkarrizketa bat aukitzen txakurrakin, ez? Eta hori da, jarri aldizu, beste txakur baten grabaketak eta euskalo zer da bilen esaten, hor? Bai, zuen artean badau interakzioa, baina hortik elkarrizketa bat daola, elkarrizketa bat egoteko, lehenko eta ginen ulertu inbarko zenuke zer esaten ari dan edo, ez? Larreiko... Bai, hori da gora etortzea, esaten dana, gora etorri zara. Hemen txegure, mokadutxuak, Bakaia kokotxanak. Hori da, bakaia kokotxanak, hemen hasiko gara ataraten, eta ingo ditxu denak, bitxartian, arrozakin. Ni daukat hemen, hori, bakaiau festa, bakizu, Donibane Loitzunek itxasoarekin da tradizio handia doka, eta Euskal Helduna beti joan izan gara makaiautan da hori, eta hoin gonbidatu dute, hor badao Bretañanan goraldean, munduaren bukaera inguruanan lurmuturraren ondoan, badao binik herria, eta hor binik herrian iten da, jai bat ditzen dana, Terranova o Ternua euskeraz, ez? Jaia, eta gonbidatu dituzte, Euskaldunek, juteko bertara, iasko maiatzean izan zen, asaltzera, gure Euskal tradizioan, arrainarekin daukagun harremanata hori, ez? Eta hor Donibane Loitzunen makaiauaz gain ezaguna izan da balearen arrantza eta egaluzearena, eta hor 50 urtea damazkite egaluzearen festa egiten, ez? Eta, ze garrantzia daukan, batez ere hori egaluzearena egiten dena, ze, euskal kulturarekin, industriarekin harreman handi izan da, zema konserbera dauzkagun gure herrietan, eta bermio berak, zema dauzkan. Ferixa horreitan izaten da geixau berbaitxian eta solasaldixak, eta baina bebai, erritxean dako eta festa izaten da janadixakin eta? Bai, holakoetan beti badakizu izaten da, jateko eta itxasoko herrietan da, normalean holako festak, ez bakarrik Euskal Herrian, hemendik kanpo ere, zorionez gastronomia beti parte hartu behar du, ez? Eta festa horietan, aurten, iaz, parkatu zaurten, gonbidatu zen Donibane Loitzun, eta bakaiabarekin, ez da, suposatzen du Portugalen eroiten badi olako festak ere, seguruenik Euskalduna behin baino gehiagotan junguzila, ero bertakoak gona, ze bakizu, hemen inguru ostiontan, dano daukagula harremana, estua. Arrainarekin. Hori da. Eta guk hemen txorien harremana bakaiauakin asko. Bai. Oin dela asko, ez tozulako sinatzen, igual, basiau indotzulako asko zigorrek beti itzen daulako bakaiaua julenen arabera, baina Nikolan ez dut ikusten. Zemat, baina kontua da, zemat egundak arrezeta euskau bakaiauanak? Pila bat. Orduan, erairitzen dira, eta claro. Zurekin. Eta eskura daukagun zerbait da, deno daukaguna, eta, nik maite ditut mundu guztiko gauza guztia, baina beti da errezagoa lortzea makaiaua, nik hemen egin nuen kanguro xerra baino, ez? Horregatik, hemengo zer da, guria, betikoa, makaiaua. Orduan, horrekin, errezatak egitea, txorienen normala da. Eta honi utziko zau behitxu. Hau ingo, itzalia, trapotxo bat jarriko zau. Gainetik, honekin bidau, 5 minutu pausatu. 5 minutu itxan behar dugu? Bai, motel. Segitxuan pasauke die. Ez daukazu pazientziarek itxoiteko edo. 5 minututan, lau, zu izatiagatik, bueltan etorriko gara, jarriko itxugu. Honeko kotxak gainean. Vale. Eta, jatera. Erko. Ze, gozia okotzu? Bai. Hau jateko gozia behar da, Patre? Ez dakit, 5 minutu horrek luziakin jatzu, ez? Bai. Baita ere. Hori askotan esaten da. Gozeakin, zenbat aldiz juten gara jatera esaten, gozea daukat, alez ez altzatuzkoa. Ez. Gozeakin, normalean, ez da, gaur egun, janari eskura daukagu beti, bestela pintxon bat ero jaten dugu, eta holan, jun eta gozea daukat horre, xeri eta harri jango nituzke, gutxitan. Ez. Hemen txeko kotxakonek, arrautzetik pasatutakoak, eta gure arroza bakaiau kokotxekin. Egin dut, Valentzian egin dut moduan. Koiariakin? Koiariakin. Hala jaten da beto. Ados.
Da, Valentzian moruan, holan aldente utzi dut arroza. Bai? Ez. Pentsau izan dut baietz, baina... Ez, ni horra gustatzen, gaina bitu sokarrat puntuarekin, hemen, Bai. Txigortzen hasita eta, zora garria. Bai, goxua dago, Oso ona. Eta zuk ze? Errezeta zahar batekin. Hor, bauzka liburuak zaharrak antzinakoak eta oiaskoa oiaskoan familiako arraina. Itxaso jarra. Oiarra morna hierara. Itxaso jarra mornai erara. Kukurrukuku. Bai, eta berezia dana, mornai saltza genuen hori krok madame sandwicha, bai. Eta hor gaztarekin, da bakizu gazta pila bat dara, hemen daukat, nola da? Komte. Komtea da. Ez, komte, zau da, Gruyère. Gruyère gazta pila, eta normalen ez du relazionatzen nahi beste arreiarekin, ez? Ez, nik gaztakin nolan... Xengo du. Hemen daukat arrei salda bat, fume bat egiten, eta kontatuko izuet, arrei salda honekin, eta beste honekin, nola ingo duen erzeta. Lehenbizi, oiarra labean erreko dugu, tipulatxarekin, barrengorriekin, da gurin pixkatekin gainetik. Txakolin txorta botako diogu, eta 4 minutuan erringo du. Gero, mornai saltza hasiko gara egiten bitartean horretako gurina urtu, horri irina botako diogu, eta gero, arrain saldarekin, pixkat saltza ludi bat izan arte landuko du. Esne gaina bota, gazta gehituko diogu eta mornai saltza egin da. Arraina atara, hor ataratako suku guztiak mornai saltzari gehitu. Gero, saltza honekin arraia berriro gainetik igurtzi eta laberatu beste 3 minutuz labera. Eta listo, orduan, takit, ez dauka inungo misterioik, eta oiarra erabili du, baina oiarra erabili du da moduan, beste edozein arraiekin probatu aldo zue. Lehengo, inditu dana atera atalak, oiarranak, eta hemen dauzkat, ezurrekin eta otarrainzken eroganben buruekin indako fumet bat. Honekin ingo du mornai saltza. Eta izango dela, izan beharrean esnearekin deindakoa bakarrik, olako bexamel bat gaztazkorekin, izango da horrengoan, oinarria, harrin fumet bat izango da. Belute bat. Hemen ingo duna, oliba txorrota da bat, ondo busti dana, eta gure itxaso jarre atalak hemen pixkat zabalduko ditu. Eta itxaso jarra, akaso izango da igual, geixen kontsumitzen da arrainetako bat, ez? Bereziki, estatu mailan nik pentsatzen dut, bakaio bat alegatzen ostian, ez? Bai. Izango da, Nik, baina gaur egun urraburuak eta desente ikusten dut jendea nikolan arrandegira eta juten denean. Bai, isa da, raziokuak eta izokina, bai. Baina, oiarra, ez dakit, bada klasika hondi bat niretxean, behintzat, beti afaltzeko eta beti irinetik eta ogi birrindutik pasata, klasika hondi bat, eta hori oso goxua. Eta honek Ozeano Atlantikoan, arrantzatzen die, normalien. Honek ez oso igere trebiak, eta hori biltzen die ondarrez beteta eta aloiz beteta sakonien. Itxoiten, arrapakeiren bat olan pasatzia albotik, eta orduan, eizatzia. Esaten da, krustazio txikitsuak eta jate itxustela normalian. Eta zuk hemen komentau duzu nola daukien, zapala diela, ez? Eta orduan begixe daukiela bisak alde batian. Baina nikenak izena da, batetik itxuak diela. Batetik ez dute ikusten? Bai, hone bakarrik eskerretik ikusten daue. Eskerretik ikusten daue, esangotzut. Honeik eta erreboioak, eta gero dauz, mi arrainak eta platuxak, bebai diela, holan zapalak eta bi bekisekin alde bardinean, eta horrek ikusten daue eskuminetik bakarrik. Osa, batzuk eskerretik da ez da eskubitik, Eskubatik, hori da. Bai. Hori nekenik, baneken hori arrain normal modun jaiotzen diela, baina gero beti goten dienean aretan etzanda da hori, iten diela, zapaldu iten diela, eta begiak bi aldetara geratzen diena. Hori ene, bitu. Eta proteina handiko arraina, 18 gramo, dauzka 1 gramoko, 18 gramo proteina, eta vitamina B, pila bebai ugari, beraz, goxua, osasuntxua. Koipe gutxi, arrain zurietakoa da, nik uste dut, eta gaina patrezan da holan, bakarrik inetik eta rautzatik basauta. Bai, ez dago asko bebiar. Jarri jut olio txorrota batekin, katza bota diet, gero tipulatxa txikitutan neukala oin. Oin, gure txampiñoiak hemen xerratan moztuta, eta gero gurin pixkatekin, eta txakoli txorrota batekin, esan dakoa, 4 minutu jungo dira, labera pixkat. Orduan,
labea 200 gradutara dauka jarrita, gurina holan atal batzuk, eta gero saltza egiten joango da. Eta saltzan, bukatu, hain finak izan da, agian 3-4 minutukin nahikoa, ze ez du nahi erabat bukatzea, baizik eta gero bukatuko da, saltzarekin bat, labian hemen bere zukuak eta tako ditu, eta gero saltzara datoz horre. Orduan, gurin pixka bat, eta labera do berria. Oso ondo. Eta zigorrek egin bidagoenez, saltza hau Frantziatik datorrena, Monrai saltza. Hitz egin gau beste Frantziako asmakizun batei buruz. Zein? Eta hori da, bideta. Zein? Bideta hau, generako elementu hau komunian eta jendea hau aldizkariak eta gordetzeko dana? Revisterua? Zuk hori okotzu? Ez daukat gure etxea, baina lehengo etxe batean izan hori revisterua, zan? Zertako gehiago ditzen. Bai, itxadan, nik auki izan nauen, nire lehengo etxean, eta obra inginunean, kendu gauen lehengo gauzi izan zen, ze guk erabilpenik revistak eta itzeko sondo da, patri. Ebeituen hauen pentsau, baina asko ez gauen erabiltzen, ez? Eta horrek izan ziren, 17. mendian eta, holan oso famatu biakatze ziren, ze saldunek, Frantziako saldunek, euren bidaixetan eta, genitaletan eta zaukien mina, saldixan gainean egotia egunero. Otarrizka, gero, otarrizkako inboteko izki bat, astu izizkit. Oso ondo. Kanbak, barkatu. Eta horretako zan... Frantziako saldunen genitalei buruz berbaitzen, eta nik gapak inamen burrukan, hau da, hau. Bitu, txak, hau zurituta. Omen zaukien honek saldunek mina, hor barrabietan eta orduan, bidetetara joen, da urakin da holan, eitzen zatzien, aputxo bat, lasaitxu. Eta hortan, hasi ziren, asmatu zen gehiago gizonentzako, emakumentzako, ez nik gehiago beti erlazionatu izan dut, emakumekin, ez? Emakumeek euren higiene intimoa eta holan eramateko, asko erabili izan dan gauza bada, edo elementu bat holan etxekoa, baina berez asmatu zen gehiago gizonengatik. Nik pentsa dut gaur egun, ez dakit jende askok erabiltzen dauen, etxe sarretan eta egoten da, baina etxe barrixetan honek obra barrixak eta dabiznak itxen, bideta, ez da, hori norbaitik eskatzen badu, ez? Gaur egun nik ustot hori jakien bat hori kartara izango dela, baina egia da, ez dakit, hoteletan da ikusten da oraindik batzuetan, ez pentsatanetan, baina hori, aldizkariak eta gordetzeko, horretako oso praktiko, beti izan da. Esan dako, hemen rus bat ingo du, rusa izateko, bakizue, hemen gurina, ero olibarekin egin dezakego berdina, neurri berdinean. Irina botako diogu, eta gero, hau, bustiko dugu, saldarekin. Salda, litro berdi. Gutxora era 125 izango da gure burduntzalnia, orduan, iragazki bat ekarriko dugu. Eta bieko zu gazta birrintzeko gailua. Bai, hor utzi dute. Nire eskura zegoen, hor. Gazta, gero, azkenean botako diot, ze honek esne gaina ere badauka, oso. Hau, bakaiagoa da probatu izan dugu, pentsatan nabien, eta arraina gaztaken ez dakit probatu duten, baina probatu izan dugu hori bakaiagoa, holan bexamelakin, erretata, gazta ez, baina esnekisekin, probatu izan dugu, edo brandadia esneak intzen da orduan. Baina gaztarekin. Ez da holan oitxura undisa, arraina eta gaztan kontua, ez? Ez. Baina, guk gaur, zuei, zuzenean, esan guzu zinan emaitza, eta hemen, honi, pixkat, beste, askorik ez botako kontutan izan da, gero hor, makaiabak hor atarako dian. Itxaso jarrak, makaiabak gonzan esaten, itxaso jarrak botatako ura, honi gehituko duela. Eta, esne gainera, eta hau, itxaso jarra erabili dozu, zigor, baina edozein olan arrain me, ez? Edozein arrainekin hau indalda, nik, denboriagatik esaten dute, igual bakaiagoekin edo legatzakin egin eskero, denbora apurtxo bat gehiago labian. Labian hori kontutan betikoa da, lodiaren arabera, denbora gehiago, ero gutxixo behar da, baina ez dela, horrek pipi indigo. Egotzu goiu. Birrindu barik, ingo dana, hau ondo urtuko danez, laukitu eta mustuko dut, oin atarain bar dut, hortik, gehiago jarri du badezpada, gure oiarra, eta hau, urtu bitartean, hori, kanpora doa, zu moitzen mazte zu, txak, hori, zeituan urtuko da. Holan talde lanean. Hori da, oso lana. Hau, bero, zelako goxua. Eta orain. Betxu, ikusten bozu, zelako ondo usaintzen dauen hemen, txorineko kosinan. Hemen.
Oaindik ikusten duzu egin gabe daola. Bai. Jak, Saltzeakin bukatuko da, ez? Eta, hau, labera, jungo da oin, beste, boixe, 3-4 minutu, beste 3-4 minutu, eta honek, krematxu guzteko garai batean zer erabiltzi zien? Arrautza gorringoa. Arrautza gorringoa, bota behar badiogu, beti zua itzalita. Bestela ingo laguna da, kosinatu ingo da. Moztu iten da, bai. Eta, arrautza gorringoa dituko diogu, eta honek emango dio, bueno, egia da, hemen egon gara esaten, arrai zuria, garbia, ez da izer. Baina, bueno, Apurxea zikintzera gatoz, da, arrain garbi hori. Dana garbi egite patri ez da osona, Lehunean esaten duen, glutena noizen janin behar da, gure gorputzak ikasin behar du burruka egiten. Goxua ez? Soso. Soso, bai. Soso. Oso. Bai, hor, beti eskua botatzen dituzte gora, baina gero, ez da, nik eno esaten, inoiz ez dudanik egin hemen zerbait, holan pixkat, baina oso, ez da, esku batekin zenbatu halko dira horrek. Eta, gero, goxua dago, ni badaki probatu dut, oso zegoen, oso. Orain. Konfiantza dukago, zigor zure eskua. Baina, gure... Ez haitxugu inoiz zalantzan jartzen. Gure boxak bai. Beti kritika. Bueno, hau, labera, beste 4-5 minutu, eta oraintxe gatoz, dastatzera guzti hau jaso ondoren. Padre, hemen erakutsi behar diet, eta dizut, truko bat, ez dakizunean nondik hasi, behiratu behar da, norantza dauden, gorputzak, ikusten da hemen, aldeo, atalo, Holaxe. hau da lehenengoa montatu dana, Hori da. Bueno, eta bestela apurtuta atarako da, eta berdin da, Hori, lasaina bat izango bazen moduan apurtuta. Hori da, erditik hartuko dugulan. Bueno, esan dakoa, utzi ditugu beste 4 minutu, labian, eta... Baita arraina guzti zein ja, saltzeak be hartu dugu gorputza, usaina bikaina, usaina bikaina, eta, bueno, lehen astu zaidan, gamba, hortxe. Hemen dago, baina nahi eta jarri dut, horrela polita egiteko, Hemen daukazue, gure itxas oiarra, mornai erara. Otarrainska batekin. Gorputz, besteak hor daude, zurituta. Piteli, honegin. Honegin? A ver. Zego xua. A ver, espero dut. Gezurriztu esan behar, repate. Mundiala. Bai, adosuna. Bai, oso goxua benetan, sorionak. Esan dugu lehen arrautz estatua pika ingatzen zala, baina lan pixka gehiago hartu nahi bauzue, horrela ere oso gozoa eratzen da. Bai. Eta beste ideia gehiago nahi behituzue kozinatzeko, bihar ostegun biralen eguna txorienen. Egisa da. Etorri zaitxe segurekin. Bihar arte. Agur.